Nire intentzioa ikerketa bat egitea zen, garaian unako irakaslean nintzen, unibertsitatean, eta lagun bati gogoan dut esan niola grabatzen hasi behar nintzela, elurra zenez, teknika aldetik ez nuen ideiarik, eta gauza batzuk erakutsi zizkidate, baina mugikorrarekin egin nuen, eta egia esan askoz ere intimeagoa iruditu zitzaidan, eta nahi gabean, 2 urte beranduago dokumental bat atera da. Egia da lurretik bizi direnak, baian, bai hemen, nik uste dut ezagutza ikaragarria dutela, eta askotan agian alde batera uzten direla ez, zientifikoki erantzunak ematen ez dituztelako. Eta, egia da dokumentalaren zati bat beraiei omenaldi bat egitea dela, beraien ezagutzari, eta agian, beraiek gure irakasle izan behar direla, baita ere, aldarrikatu nahiko nuke, zergaitik ez, Karaban filman oinarritu nintzen erabatean hasiera, 20 urte lehenago ikusi nuen filma dokumentala izan zen, asko markatu ninduen, eta, garaian pentsatu nuen egun batean ara joanen naiz. Jakin barik joango nintzen ala ez, guztiok egiten dugun bezala, ez da batzuetan horrelako ideiak otutzen zaizkigu eta hor uzten ditugu alde batera, eta han aurkitu nintzen urte batzu beranduago leku berdinean, eta gainera, esperientziak desberdinak edukiz, pelikula horretara konektatzen ninduena.